Pasaden maiatzaren zazpian bete ziren 20 urte, Iruñeko gazte asanbladak 100 gazte eta eragileren babesa jaso ostean, Euskal Jai frontoia okupatu zuenetik. Hala, 1909an eraikitako Erremonte frontoia, 20 urtez utxik egon ostean, gaztetxe bilakatu zen. 10 urte iraungo zituen proiektuak, 2004ko abuztuaren 16an Barzinaren udal gobernuak eraikina ustu eta suntxitzeko agindua eman arte, frontoia zegoen lekuan kirol instalazioak eraikitzeko. Izan da, nire ustez, ba, Iruñan askatasun haize bat, espazio askotan hitz egiten dugun, espazio liberatu bat, baina benetan liberatua, bakoitzak bai bere ambizio edo bere nahi personalak, nahiz gehien bat ere borondate kolektiboen askapen espazio bat eta lantze eta praktikan jartzeko eremu bat. 10 urte 11 historia gaztetxean denetarik egin da. Nik nabarmenduko nuke kultura espazio paregabea izan dela Iruñan, bai musikaldetikan, bai antzerkialdetikan, bai kultura askearen difusioa edo zabalpenaren inguruan. Baita ere politika egiteko espazio bat, kolektiboak biltzeko leku bat, eta nik uste dut elkarrekiko bai ezagutza, bai harremanen lanketan, eta bai balore askatzaileen praktika jartze horretan aitzindari bat igual asko esatea da, baino ondoren edo bukaeran edo jarraian edo etorri diren eta etorri garen belaunaldientzako aitzindari bat. Gaztetxa okupatu zenean 7 urte bete berriak nituen, eta pentsa ordutikan ni gaztetxera hurbiltzen hasi nintzen urte arte 2002an edo izango zela, ba, lagunekin aterpe bila, nola baita esan, zenbat jende, zenbat historia eta hainbat buru, zenbat aburu esaten den bezala, ba, bakoitza bere iritzia izango du, bere esperientzia, baina nik uste dut oso poso ona utzi duen proiektua edo errealitatea izan dela Euskal Jai. Gaztetxearen okupazioaren 20. urteurrenaren arira, 100 iruindarrek egun osoko jaia ospatu zuten pasaden larun batean, Illa Kamar. Euskal Jai gaztetxetik igarotako belaunaldi ezberdinek bat egin zuten bertan. Nahiko garratuak izan arren Euskal Herrian oroar, eta bueno, ba, Iruñan ere ba, gu puntu garratu bat, ba, gustatzen zaigu data borobiak gogoko ditugu, eta azkenan 20 urte dira okupatu zenetik gaztetxea, 10 desalojatu zutenetik, eta horren arira jende bat hasi da biltzen, hasi zen biltzen, ba, duela ia bete batzuk, ba, nola baite do, ospakizun bat egiteko, Iruñan lehen esandako ba, espazio liberatu garrantzitsu eta ikono bat izan den gaztetxea ba, gogoratzeko. Erabaki dugu ondartza bat nahi dugula Iruñan, eta irudikatuko dugu ba, gure flotadore, mangito, bainu jantzi, aleta eta kanoekin aldezarreko kaleetan. Orduan hasiera batean memoria historiko edo puntu nostalgiko bat izango zuen ba, ospakizun edo oroitzapen egun xume bat izatetik, azkenean kriston festa eguna antolatzera pasa da. Euskal Jai ezin delako beste modu batez oroitu. Nik uste dut jaia bai aldarrikapena beti zipristintzen duena, ez? Eta azkenean Euskal Jai festa oroitzea aldarrikapen potente bat da. Eta gainera egiten badugu, ospatzen badugu irundar guztien artean, gazte pilo bat batuz, gazte zar, xileta, aur eta auzokide batuz, esateko gure alkate mailari ere nolabait ez dugula baimenik behar kalera ateratzeko. Bilakatuko dugu maiatzak 10ean aldezarreko kaleak ondartza handi batean, non ez den baimenik eskatu behar 20 lagun baina gehiago kalean elkartzeko, lagunekin abesteko, antzerkia egiteko, eta dantzatzeko.